Aitor Silloniz, asko koroituko duzu agian, 1989 eta 2005 artean Euskalteleko txirrindularia izan zelako. Bere bizitzak ordea izan ditu bestelako etapa batzuk, ezain gozoak, berak kontatuko dugu. Gurekin da, Aitor Silloniz. Kaixo, Aitor. Kaixo. Arratsaldeon. Ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Aitor, esan dugu zure bizitzak etapa asko izan dituela, batzuk gozoak eta beste batzuk gaziagoak. Bai, gozuek igual izango ziren ba, kirola arlokuek eta bebai, igual olako arazo bat etorri arte ero, toko jaten eta mai urtekin ero, ba, neiko gozu izeten da normalien. Eukina esan beste lezino batzuk bebai txirrendulara itzen ezila gai. Izena hain gozuek, baina holan susto bat nahiko gorra izan minbizi izena. Aitor, eta dena hasi zen ardiei txistu egin ezinik geratu zinelako. Bai, nire... Hora izan zen hori? Aitona izan hartzaie, eta bizikleti itxina genien, umetan beti zan ibiltzen nintzen berekin eta asko guztieta jatzen ganauek, ba, denpora libre eukina, eta jarri nahi zen barri batzuk eta amiz batzuk, oin bebalekotaz. Eta martzuen bata zen, eta ja amagandik, bueno, amagazen nintzen bizi, ja, joan nintzen herrire biziken. Eta ara joten nintzen goizetan ba, jaten emoten eta ba, begitzen zelan dagoen ganaue. Eta zin nintzen deike, txistu joten da, zinaren jota, jauzti jaten aurpegiri eta zan amera, jo, ze kristo paseta jate hamen zelako gauz arraru eta anaizia zegoen nintzen da sozten zelako hartzaio, zelako pastori ezin duzu deitu behin animalizeri. Eta bueno, pasau zen, baina urduri ero, arduratutero, arraro, aurpegitzen neuken. Eta bueno, arratzalien apurra laburtzeko joan nintzen ospikelera, eta saldu notzien zelan movimentu falta degotela eta aurrez dekot beste operazioa be bai arterizena eta hor tratamintu bat inbiot odola metzeko da eta sostien zozer arraru badeko joateko ospitalera ba, igual da latron bomba dero zozer. Eta... Zu kezkatu ingo zinen, ez da, egin da aukera hori bat zegoela? Bai, hori da. Eta orduen, ba, saldu naben aurreko operazio eta gana, eta, bueno, ba, hasi zen jarraian gauzak begiratzen. Eta han erdi aspertute, pixkat urduriz ebe banaz, eta ba, ikutuna esan barrabilek, eta esan, ostra, hau, hamen zozer dekot, esan atzen, amari. Berazuk zeure buruari ukituak egintzen izkion, eta hor jakintzen nuen. Bai, bueno, jakina hemen bai, ze aurrez beste lagun batek kontauztan prozesu guztize zela izan berena, eta nik ikutzen abenien, hasi nintzen arduratzen, zikusten aben, zegoela barrabilen bertan sartute ero baten je. Eta gogoratzen nintzen ari nago kontagoztien guztize. Eta, karo, beratzi lebeta ari nago bai izan haike minbizi batekin. Eta hori duen esatzen amari aberdekoten minbizi, eta zaten egon izilik, hori, zain zan aldozu hori. Eta azkenean Aitor berria txarra izan zen? Bai, azken txarra izan, bai. Eta barrabilak endu zizuten? Bai, bai. Barrabilak endu eta gero kimien behar izan nagen. Iru hilabetero, izango zen martzoa bat, martzoa apirila, maiatza iru hilabetero bai. Nola izan zen ebakuntza, nola gogoratzen duzu, nola izan zen ebakuntzaren momentua, ondoren gogoratzen? Bueno, ebakuntzana, ebakuntzana niku ondo. Aurrez ere operaute egon nintzen, oinen argoatzen, bi iru bider. Eta ebakuntzana niku ondo. Galdetu hostien aberre bai, guroten jarri barrabil bat edo, eta esan otzien ezetz, eta operazioen niko simpli, ez duzu askorik sufritzen eta hostien bez, gogorra bizaren kimiona. Bari, gainera kimioak hartzen ari zinen bitartean, emaztea aurdun zen eukan. Hori dena batera eramateatzen erresa izango? Bai, karo, zemi jaizo zen maiatzak 25, eta hau
bueno, ingresatu ustien martxoak baten joan nintzen ospitalera. Eta orduen horzaz proiektu barri baten da ilusio handi bategaz, eta ba, galdera asko etorti atzu ze burure. Pentsetan dira baino mila aldiz gehiago. Galdera asko eta asko, batzuk erantzune bilatzen zeinu, bestatzetan ez. Goizien pentsetan zeinuen gauza bat, igual gehobien beste bat, eta... Bai. Aitor, adibidez zer galdetzen zenion zure buruari? Ba... Lehenengotan zerre izango zen, ze karo, paralisis faziala joan nintzelez, be bai lehenengotan nik ere, imaginetan az galdera asko ingona ezelaz bildurtutu joan nintzen. Eta hasiera baten be bai, komenta zabien lehenengotan, zen nik galdetzen an asko, ba, igual dala, debido al cáncer testicular, casi un derrame cerebral, erot, orduen, jakin arte benetan nun nauen eta zer zan, ba, batxarren abe bai. Eta, joder, esaten nahen, hilebete bi falta dizu mi jaizoteko diru, eta, basta, aberri zengo nazen ni oin hemen, gura, haiki ebizen bidan pertsona bat ez darla helduko, bere zemi ez etzera. Bueno, batxarren apentzeta osune. Gauza asko pasatzen dira burutik, eta ingurukoak ondoan, ezta? Etxekoen laguntza zuretzat garrantzitsua izan zela diozu. Bai, bueno, emaztie pesaren eukin aurdun aldi oso atxe gine, eta hoien egon izan, baina betortezan goizetan ikusten. Gero, anaizi bai, arrebi bai egozan justu aurdun, baina bai, egizizaten bot, erotasun eukin nahen bai familize eta lagunena bai, kriston suerti eukin nahen bai. Horre ikusi dugu irudiak zure anaiarekin, anaiak ere asko lagundu zizun? Bai, ba, gainera, beragaz hamaika hilabeteko diferentzien dekot, edo deku, eta ba, beti ongara gela bardinien, gero bizikletan be, urte mordu alkarrekin eginen ero dana, ze Euskaltelen alkarrekin egon ginen, aurreko operazioen Asturias izan bestie bebai beragozan zaintzen, eta ba bai, nola ez, bueno, bera eta betxeko guztize bebai. Eta Aitor, kimio sesioen ondoren aite izan zinen, bai. Alaba bat ere izan duzu bai. Geroztik, gaur egun nola zaude? Oso ondo, oso pozik. Hasiera baten bai ez hauztien gorden biko zela igual kimio eta orduen esemenak kalea galduko zabela eta abar, baina normal etorri zen alabi handik irurtera, denpora bat ez hauztien konbeni zela izti bigarrena eukiten saiatu baino lehen. Eta, ba, ja, 2009 zen, oza, urte batzuk pasau diez, eta oin oso ondo. Egon diz horre urte batzuk, ba, bildurren aukela beste zerbait ateratzeko. Ze, igual, aukiot zuerti bebai, nik aurkitziek eizuek. Eta orduen nago defekto bat erozak izan bentaja, beti nago alerta moduen, gorputzek zer esaten da ben, ez da reza gorputzek esaten da bena eta buruek erozeinek agintzen da ben ezberdintzie. Baina, dekot hori bilurre, baina oin urte bat zan eko beto. Gusten zaitugu hemen semea labekin, gaur semeak lagundu izu gainera, gainera. Bai, bai. Itz egiten duzu beraiekin minbiziari buruz eta pasatako guztiari buruz? Bai, semiegaz desente. Gainera semiek asko galdetzen dau. Eta bai, nahiko sakone eta zabal. Horretan, bai, ez dugot, arazoriek. Bueno, semigaz da, ostantzin bai, galdetzen doztienakaz, ez dugot, arazoriek nik hortarako. Bai, Aitor, guk galdetzen dugu, baina Maitane Ormazabalek ere bai. Eta antxe dago zure zai, laster baldin baduzu, joango zinateke bere gana, bere galdera erantzutera? Bai. Segi ba. Erto. Kaixo, Aitor. Kaixo. Kaixo. Arratsalde on. Aitor,
zein da egin dizuten galdera, komentario, mingarrien edo deserosoena? Nik ez topetzen, bapes, ero igual egin bada hosti be bai ez dute hartu txarto. Bai igual lehenengotan jentik ezek izen da ba, ulie moztu eta ba, biserakin egon nintzen nien, ba, baten batek jakin barik komentari jo olako ez egoki baten jozten, baina jarraian kenduna ben eta zautzuten zerdekuan, eta bai. Na sentidu lan txartu bai, benetan. Ez, ilea galtze horrekin bai, baina bestela ez. Aitor, genitali garrantzien dia ematen diogun gizarte batean bizegera. Esango genduken, barrabiak, maskulinidadearen simboloa, zuke bakuntza ez, esan dezu egin zizutela barrabiak entzak, zer erakin zizun horrek? Ba, igual be bai, ez tozten hartun hainu umetan, ja eskondute ba, emaztiakin, urte desente jalkarrekin igual amarrera mabi, olako bat. Eta beste etapa batean, ez? Eta nik ustot bai, arrapostela beste sasoi baten, ez dakit, igual toketan baiako 18-20 urteko bateri, eta gainera bakotzak gauzak eramaten dauz ezberdin, ezta? Iselike batentzat kristona dazue, bai, badakit ez tekotela, baina ez tozten moten lako buruko mine handirik. Eukenaren aukera bebai jartzeko gure bote eta sanaben ezetz, eta bai, hau, gezki ulertu bat daukagu ez, dauk askotan genitaletan uste dugu daukagula gure generoa, esango ja. Genduken, edo gure feminidade edo maskulinidadea, eta ez dago lokalizatuta. Hori barruan dago, eta denok bietatik daukagu gainera. Bai. Hemen, komentatu duzu kimio hartzen, emaztea aurdun, zure semea jaio, eta zuk zure semea ez ezagutzeko beldur hori izan zen duen? Bai, bai. Batez be, lehenengotan ez da, jakin arte zer dekoten eta norarte gozan eldute be, bai, ez, lehenengo barrabitan euki aldozu, gero gorantza abiratzen da, ganglijuetan, pulmoire ero burure. Eta bai, beldurra askokin eta bai okinaren kaldera horrek etortzen ziren bintzat burure. Bai. Eta bere aurpegia ikustean, zer sentitu zen duen, Aitor? Ba, egon nintzen nahiko makal, eta gainera, emoztinin eskuetara negarrez egozan, eta kasualia ez da, esatzen da, zeiken dok negarrez, eta justo ba, agotza antzun da, isildu zan derrepentien, eta esaztien medikuek eta bebai, joder, es que a lo mejor no nos entendía este lo que necesitan era hablar en euskera. Nira haitxe sanan antzartu notzen jaixokeran itzela. Eta, bastaki ba, imaginau, lehengu mie da, ez duzuk usten, berro asko egin notzen tripan, gauetan da beti egoten nintzen gauzak esaten, eta ba, emozionan nintzen. Oin beba egin naz, ba. Eta, barron ez, 12 urte pasatu dira, Aitor, eta orain, ere ez agotxean abaritzen zaizu emozionatzen, aizela, ze emozio tortzen aizu momentu honetan, Aitor? Ez ba, gogoratzen az, Adana, eta azlean egon nintzen, enoz jaizo zen, karo, ezke jaizo eta gero bebai, kompliko izakun. Odoluztu zen emazti, esan otzen, sufriduen bidala, ez dala pasetan ezebez, ikusteko zen sufriduten ibe, eta kontuatu ginen dinago zen hori-hori, zuri-zuri, eta odol piloa sartu diotzen, da beste sustatu ginen, eta emozionena, zesan, horreukin ginen zen, familizan hiru edo lau urte nahiko latzak. Oin, ez dut esan nahi postu ez da, baina joer, gauza asko bizi zendotaz, jaizote zara hileko, eta hainbeste gauza bizi izena, lehenguneen kontatzen notzen patria emaztiei, honetan arteko esatzen, joer, zelako zuberti okioten edo ez, berrogei urtien
nun jaizo ginen, gero bizikletan, nire ametsa zan eltzi horra, ja, bederatzi urte da zei liburu baten jazten nahi da bela izen txerrendulari. Eta orduen, hori aukira horretanak bizi izeteko, nintzako aberastasun bat da, eta askotan zemire bai honek eusak kontenta batzi daz. Ba, ametsak egi bihurtu, ez da, joder. Bai, eta honek ez esperientzia guzti hauek bizitzak ere, gehiago baloratzea egingo dizu, bizi izan dezun guzti hori eta bizitzen ari zean. Bai, eta bizitzen ari nazena, bai, hori da. Eta hemen, Aitor, zuk ospitalean zehondela esan dezu, baita minbiziarekin hil, semea jaio behar, bildurra zaukezun gezurra esango zizuten edo egi osoa kontatzen ari etzien? Bai, bai. Eukina eme bai, ze... Aite zanakin behendik behar dintzen, ez da, ez behar nintzen egoten oso preparauten nintzen joten, eta beti zaiatzen nintzen alegre, eta animoek emoten, eta hor duen esaten, naberroin dagoen pelikula behar dintzen, eta bai izanatzen, anaizia izanatzen hostia. Esan egitzen ez edez, jore, abezan dagoen asuntuen, desosten ondo dagoela, eta bueno, apurka-apurka gero sinisten azte zara, eta behin hausnartzen dozunien bebai, edo nire kasuen hau askotan pasiate, behin digeridutetien indana gero oso baliente partetanaz, eta beti kalera urtetan aben, lanera behuten nintzen kimio hartute. Bai, ezkutatu gabe ez, erakusten bizitzen ari zinen esperientzi hori, nahiz eta gordina izan momentu batzutan. Bezin baina esartzen nintzen hogeraz, oso indartzoa zinabel eze kimio, ero nik hori usteo, horbe bentaja handiz edeko zu. Lehenengo tratamintu oso zondoruna ben, bigarrena japizkate karretan eta irugarrenien jatxarrau, baina horrek iruile betik etxien gelditu barik eta bakarrik eta gauzapentzetan zaiatzen nintzen jentia zegoen, esatzen albo lanera lan. Jendea eta zerretan aizela, Aitor, zer esango zenioke, orain? Minbizia, ez, aurkitu dioten gizonezko bati? Ba, oin bertan gainera goi urte pasau dizela, ostra, eukiteko ilusinioetan esperantzie, dekonari, ero, duda dekosunare bezen bat eta azkarra joen hobe dala. Bildurra daukagu askotan hori egiteari, baina ez benetan garrantzitsua dela. Bai, eta nipe bai, eukiotaz gero beste momentu batzuk, igual eukiotazela dudan batzuk, fentzetan gozak ez daizela ondo, eta normala da hori bilurre okitxe. Baina gero, holan zau zenien besteko zu hori balentize joeteko, eta horren baten bat biozu, igual gozak asaltzeko. Ba, nien bau, adanik eta harinen joeteko, eta goguekin hartzeko. Bintzete, batzuri ondo juzako, ero askori, eta guztu dut egeia hori. Hori da. Mi eskerra, Aitor, voltatu dezakezu berriro lehengo lekura. Vale. Eskerrik asko, zure dizipenagatik. Zerarto. Bai, aio.